Kaixo, ongi etorria, polinomioak aztertuko ditugu. Zertaz daude osatuta polinomioak? Gaiez. Eta zer dira gaiak? Gaiak dira monomioak eta zenbakiak. Ikusten duzu bezala. Eta hauei deitzen zaie gaiak. Egon daitezke batutzen eta kentzen. Horren ikusten duzu bezala, hemen daude 1, 2, 3, 4, 5, 6 gai. Baina polinomio hau ez da laburtua. Laburtzeko monomio antzekorik ez dute egon behar. Adibidez hemen, gai hau eta gai hau, edo monomio hau eta monomio hau antzekoak dira. Orduan, lehenengo gauza egin behar duguna da antzekoekin batu edo kendu eta gero ordenatu. Jarriko dugun izena, polinomioarena, PIxa, gogoratu zaitez, polinomioen izena letra larriz edo handiz jarri behar dela. Eta ixa txikiz. Orduan, 5 ixa berriru, ken 4 ixa berriru, gogoratu zaitez egiten dela. 5 ixa berriru. Koefizientean kendu. 5 ken 4, 1. Eta 1 ez da jartzen. Orduan jarriko dugu ixa berriru. Hau da, 3. mailakoa. Gero, 2. mailakoak baldu antzekorik, ez, horran utziko dugu, ken 2 ixa berbi. Horren datot, lehenengo mailakoak. Zer ditugu? 2. Antzekoak dira, horran haure laburtu egingo dugu. Hau da, 1 ixa. Eta hau da, ken 3 ixa. 1 ken 3 minus 2 ixa. Orduan, hemen jarriko dugu, minus 2 ixa. Eta gelditzen zaigu, gehi 6. Honek ez du antzekorik. Horren, hau izango izateke polinomio laburtua. Honekin lan egin behar dugu. Hau laburtu gabe da eta hau laburtua. Eta laburtua dagoenean, hemen zenbait gauza esan daitezke. Adibidez, esan dezakegu polinomio honen maila zein da. Maila aurkitzeko esan behar dugu monomio guztien artean nork duen mailarik altuena. Orduan, honek du 3, ezta? Orduan da, 3. mailakoa. 3. Besetik esan dezakegu zen den koefiziente nagusia. Horran, koefiziente nagusia izaten da mailarik altuena duen monomioaren koefizientea. Horran, nor du mailarik altuena honek? Ze koefiziente du ez du ezan jartzen? 1. Orduan, koefiziente nagusiak 1 izango litzake. Eta falta zaizu gai askea. Gai askea izaten da letrazko zatirik ez duen gaia. Orduan, honek badu, honek ez. Hau da, gai askea. 6. Beraz, polinomio laburtuarekin, polinomioaren maila, koefiziente nagusia eta gai askea definitu dezakegu. Gogoratu behar dugu baita ere, polinomio baten zenbakizko balioa zer den. Eta hemen jartzen du bezala, P polinomioaren zenbakizko balioa aldagaia -3 denean, horrek ez zesan nahi du. Nahi bat badut P ixa. Eta ixak balioa du zenbaki bat, nik ixaen ordez jarri bat dut A, zenbaki hori. Hau izango izateke zenbakizko balioa. Orduan, ariketa honetan izango litzake P ixa, hau balen bada, ixaen ordez jarri behar dut beti -3, parentesi artean. Orduan, ixa kentzen dut eta jartzen dut -3. 2, horren, bai jarri behar dela puntua, 2 bider. -3 berbi. Ken, 4, berriro puntu bat, bider delako, eta ixaen ordez -3 berriro parentesi artean gehi 6. Orduan hemen, atako zaigu, zenbaki konkretu bat, balio konkretu bat. Egiten da, lehenengo berreketak, -3 berbi, hori da 9, eta biderketarekin 2 bider 9, 18. Gero dugu, 4 bider -3, eta gero ken jarri, edo nebara, errexagoa, -4 bider -3, plus 12, gehi 6. Orduan,
polinomio honen balioa isa minus iru denean, da, 18 gehi 12, 30, gehi 6, 36. Hau izango litzateke, zenbakizko balioa isak minus iru balio duenean. Bukatzeko gogoratu behar dugu zer den polinomio baten erroa. Ordezkatzen dugunean isa zenbaki batekin, atea batzaigu polinomio horren zenbakizko balioa berdin 0. Ez badatatzen berdin 0, ez da izango erroa. Orduan, polinomioak oso erro gutxi izan dituzte, 1, 2 edo 3, segun ze mailakoa den. Asko gero honekin. P polinomioaren erroak aldira isa berdin bat eta isa berdin 2. Zer egin behar dugu? Isaen ordez jarri behar dugu bat. Ea, ateratzen zaigun zenbakizko balioa 0. Orduan jarriko dugu. P bat berdin bat berriru, nik ez diot parentesia jarriko positiboa delako. Negatiboa denean bai behar dugu. Ken bat berbi, ken bost bider bat, eta gero gai askea, gehi bi. Ordezkatu ditut. Isaen ordez, beti bat zenbakia. Orduan, zen bat ateatzen zaigu. Bat ber iru bat, bat ber bi bat, bost bider bat, bost, gehi bi. P bat izango litzake. Bat ken bat 0, ken bost minus bost, gehi bi minus iru. Honek zesan nahi du? Ez dela erroa. Ez delako 0 atera. Goazen egitea minus 2 irekin. P minus 2 berdin. Minus 2 berriru. Parentesia behar du. Ken minus 2 berri. Orain dugu ken bost bider minus 2 eta amaitzeko gai askea gehi. Zer egin behar dugu lehenengo? Berreketak. Minus 2 bider minus 2 bider minus 2. Minus 8. Gogoratu zaitez, minusa baldin bada bakoitiarekin, 2 bider 2 bider 2, atatzen zaigula minusa. Eta hemen bitartean, minus 2 bider minus 2 atatzen da positiboa. Horren da, ken positiboa. Urrengoa, ja biderketa egingo dugu. Minus 5 bider minus 2 plus 10, eta gehi 2. P minus 2 izango litzake. Negatiboak zenbat ditugu? Minus 12. Eta positiboak 12. 12 gehi minus 12, 0. Orduan, esan dezakegu, hau, bai dela erroa. Isa minus 2 denean, polinomioen erroa da. Eta sarrera honekin, ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.